dira. Arratsaldeko 6 dira. Arratsaldeon, ongi etorri dan hori barriro Arrakalako ja 6. saizora edo. Normalian albistiak inazten gara, baina erabaki dugu lekitxoke turistaz beteta eta bardin zeitzen da belez, albisterik ez dala egongo, así que elkarrezketiaz hasiko gara. Quero destino, que eu não creia no destino. E o meu fado é nem ter fado nenhum. Cantá-lo bem, sem sequer o ter sentido. Senti-lo como ninguém, mas não ter sentido algum. Ai que tristeza esta minha alegria. Ai que alegria esta tão grande tristeza. Esperar que um dia eu não espere mais um dia por aquele que nunca vem e que aqui esteve presente. Ai que saudade que eu tenho de ter saudade, saudades de ter alguém que aqui está e não existe. Sentir-me triste. Gaur Arrakalan lekitxoko isarra daukauz Donostitxik etorritxa irratian beste elkarrizketa bat euki ditxa gero. Sustraiako kidia tira, Mikel da Joanes, arratsaldeon. Arratsaldeon, eskerrik asko. Lehenengo eta behin, zelan hasi zinen zuek talde moduan? Bueno, bereze Hitlerren epokan. Hortik hasiko naz. Eso, hortik ez Vale, azkanen Mikeldin nide ize izan zan azkanerako. 2013an edo junta ginen, holako zeo zer, bereze astopotrutako Mikeldi, Joseba, Marino eta junta zirin, da Iban da niri adibidez deitxuta, hasi ginen taldia osatzen, berandua isiak sartuko zirian, Eneko eta Joni, da, bueno. Hortizik ona arte, hainbat aldaketa euki duz, biharra dela eta ez dela holako faktorik dizela, atzanean beste taldekide batzuk amaitxu du, da gaur egun bebai teklista bat sartu dago Gasteiztarra, bainat deitzen dana, eta bebai tromboian ikerrasiaku joten, eta gurantxe gaz gaur egun. Enaz atrabitzen oso ondo esaten musika estilua, zu eze musika estilo jote oso eta zea itxik? Gu hasi ginenetik errege nahi izan dugu jo, baina alan dabe, atzanin gehien bat urten izan jakuna hindu hasikeratik, pizkatxu bat neu hasi nintzen gitxarri askanta batzuk sortzen, eta taldia batu baino harino geunkazen kanta batzuk, eta horrek kantak erune basan nik taldera, zer iruditzen jakeen, da holantxik urten ziren lehenengo kantak, eta hortik aurrera errege nahi izan dugu egin, baina pizkatxu bat urten jaku, atzaren estilo pizkatxu bat diferentia erregetik, pizkate agresibo, igual esan lehike, edo pizkate holako, baina ez da izatetan den joan zik. Bai, nire partetik hau, ia Mikeldi zer dauko nesateko, Ez, hori zen da, rege pizkatxua ez. Listo. Listo, bai, ez da? Esan zerren ez. Zeuek esan da pizkate hau entzu hotzuet esaten, zehaitxik, gure inguruan ez daula musika estilua, zehaitxik pentsatu zuen dela hori, ez dala etxen gure inguruan rege musikia? Nik uste dut, bai dela etxen, igual pizkate ez garela ontxe arte interesa, ez da? Pizkatxu bat ontxen hasi dira talde batzuk urteten Euskal Herri mailan, eta geupe bai hasi garen ez ginen asko interesa, baina gero hasi ginen behira da badaoz talde batzuk euskeraz landu izan dabenak, edo Euskal Herrian inglesez kanta izan dabenak eta holan, eta bai dut uste mugimendu bat egon dela, baina alan dabe ondik ez da asko garatu rege musikia Euskal Herrian nik uste, izan delako bai Euskal Herrian rock radikala eta beti oso finkatuta egon da igual esan heldu hain potente, ez da, rege musikia. Da, gaur egun dago pizkate musikia aldaketa bat emoten, da nik uste dute, aldaketa horren parte nahi dugu izan pizkatxu bat. Bai, nahi dugu, bai. Nik esango neuke azkanian rekorrido handiza daola, Bai. Bai, potatoa sasitxa, azkanian, gero Fermin eta Baukauz, eta esan gehinke azkan urtitan, seguramente, Revolutionary Brothers, Bad Sound edo Glaukoma mouko taldiari eskerre zabaldu dala.
ontalde pilua urteten da, Iruñan Jarel Babel daukau, Irunen berrege taldia eta Sangre de Mono daukau, Materia Gris taldia, MG Banda, bada urteten. Sound sistema asko gaur egun. Euskera hizkuntzia erabilitza ez askorik, baina itxena itxenak euskeria beba irrege munduan sartzen ez da. Hizkuntza munduan. Hone humoria pizka sartzeko, kanta bat daukazue, eta hor kantan mintzatuta entzun, zema bidar esate osuen gixue, oza, non os konta osue mintzatuta entzun zema bidar esate osuen? Puf, ideari pesa. Asko dira. Asko dira, keixei. Ez da, nik hasikean eta nune mintzatu entzun zan estribi bakarrik zan hori da gero esan gero, estrofatxu batzuk atarako zauz, mintzatu entzun inguruan, da ez guk gaulez estrofa asko hori pez, esan gero, esan, estribi bat. Kantia 2 minitxun geratzen da, usatu berdozu, más o menos, 3 minitxu eduki birdauz, da, sartutu. Bestela minitxu bateko kantia. Beste estribillo bat, eta listo. Mintzatuta entzun. Zuen letrakin segiduta. Beste bata, laguna, zerbeza eta kanuto pare bat. Hori da zuen bizi estilua? Oina espaldi zori gol, bai, ez denik. Lekitxoan entzuten da, suerte. Ez, hori atzanean zan ideia hor kantan rap bat etxia, da rapian atzanean bai atzurteten pizkate egunerokuan eta bai sentitzuzuna edo ez denik pizkate gehiago izan zen momentuko letria, da ba igual bertan momentuan idazten egon nintzanean hori partida segurunetik zerrosa batzukin eta da fijo artisek izango zala, bertan momentu nengo nintzalako edo... Okorri duzatzun, kanutu sartzia holan, sautuari, kasuntu holan. Sautuari, nik ez dute. Ez da isu zertan bez. Keba, sin más. Oso sauna eta hori. Bai. Hon pizkate, zerizora ekarri txagarriro Lekitxon musika talde asko dagoz. Eta zelan ikuste zuen Lekitxon musikien panoramia, esango, pizkatu lan? Bueno, nik uste atzenean talde pilua daukau zela Lekitxon, da iguele pizkate ontxe arte ez dela presizia askorik Lekitxoko musika taldiek endaen biharra, batez be iguele ez dugulako euki Lekitxoko musika elkartia hemen daukau mura, ez du euki laguntza askorik, eta bueno, ikusten dakizuen ez Lekitxarrok hemen lokal bat bakarrian gauze, ez da, izan hogeit talde, hamar baino gehiago bai. Da, bueno, atzanin, bai dauko bere alde positiboa, alkarreaz gauzelako da, bueno, bai, alkarreri influentzi pizkatxuak bai emotutzagu ez da, alkarreri laguntzia, da pizkate hori bizikidetzia lantzen da hor, baina baiakun guztako bai amengo Lekitxoko musika mugimendu aurrera uruteko, mentxe reivindikatibo modu pizkatxuak, lokal gehiago edo udaletxeak bere partetik ipintxia festival ganorazko bat Lekitxarrok antolatzeko, bai Lekitxoko musika taldiak ezautzena emoteko, da pizkate ez da nik, bai du bota faltan hori ez da. Bai, nik esango neuke biharran diza daola etxeko ondeino Lekitxon. Plantea leike kulturiari lotua edo gitxenez musikiari lotua da hon herri bat erreza da, timbalerua daukau, estudiantinia daukau, bandia Lekitxon gauzan diza da, baki adibidez hone holandara zun dizela, asteburu honetan. Talde pilua daukauz berton, da beste talde batzuk esintopata da bizinak tokizen saiateko. Gaztiak sartu nahi badiren saiaten adibidez, bain biharko dabe bandan, moduren baten lortuta, bertakuk izan da edo. Bestela oso gaz dago, ordutegiz esan nahi dut. Bai, da musika kontuan, bueno, generun kontuan berbain da, Lekitxon beti erun da, ez da pizkate musika jarkorra, ez da punka metala izan da, metal mugimendu pizkatxu bat Lekitxon asko erabili izan da, metal eta bere arrama danak, baina, da, bueno, gu pizkate hori apurtzen dugula esan leike, baina eurekin batera Lekitxon nahi duen musika mugimendua genero danakin batera nahi duen aurrera, ez da. Bueno, hortxe luzatuta geratzen da deia, bai estilo diferentitago musika alkarreaz harremantzeko eta bai udaletxiari lokal gehiago bilatzeko. Eskerrik asko bizori tortia itxik eta nahi zuen arte. Eskerrik asko zegoeri. Eskerrik asko.
zidan zoriontsuak altzarete muaz bestaldeko biztanleak gauzitzen aldutzue maitasunik sikiera zuek maitatuen ateko Eundiko oketa posteko keiaren baitan ala hemen bezala mutu aldiraute telefonuak bihotz mortuak bairie gau ez gau bihotz mortuak bairie etxeko laberintoaren azkeneko Gaur errezeten atalian, kolaboratzaile esango barri bat etorri dakula, Joar etorri dako arratzaldeon. Arratzaldeon. Eta, ia ondo esaten mote, pasta freskua zelan egin erakutziko haitxu, eta berdurakin zelan beteten da ben. Bota, osagaiak eta... Bueno, alde batetik, pasta freskua eitzeko biditzen osagaiak, da beste alde batetik, barruk betegarriza edo rellenunak esango dut. Pastia etxeko biozu, kilo batea zerabilikot, proportzioa kilo bat urun, 8 arrautza da 20 gramo gatz. Da hori eitxe oso maizen ganean bota, volkan bat mourain, da arrautzia irabizatuta gazula, gatzaz batera, nastaten joan, da amasa masiain, da bola bat, bola homogeneo bat sortu arte, nasta. Da gero tapa ondo, da neberan ordu bete, minimo egonen bida, hori zen, landu alizateko, azkanean espa oso reposaten izten, ez ziozulako landu. Da hori zen, gero lusatze oso, da ebaitxe oso, nahi osun neurrizaz, espagetizak etxeko, raviolizak etxeko, makarroiak etxeko, segun nahi osun pastia etxeko, azkanean danetarako balizo dau, errezetiak. Da, nik raviolizak zelan egin esalduko, lusatze oso, da lauki forman moste oso ze pasta esatezak, da betegarreza etxe oso berakatzak, kipulia, sanoriza, kalabazina, tomatia txikitsu dana txiki-txiki. Lehenengo kipulia berakatza sanoriza pizka potxaten itxi, antzen, ikuein da dozen erarte, gero kalabazina bota, da gero tomatia bota. Nasta dana ondo, da gero bete pastia fresko lusatze osunean, kuadrau barrotara, zarratu, da tenedor bateaz eskinak zapaldu, da jazta, egin dado, da 3 minitxutan egozitza ukazu. Errezetia ikusi osuen moguan, erreza, danok etxeko mogukua, eta zeutako, nahi xunean barriro etorri eta beste errezeta bat, danok etxeko mogukua esplika, aurrera. Eskerrik asko, Joar. Gaur kolaborazioa Leitzatik etorziaku, Leitzan juerga galanta botata gero. Ez da pertsona bat, pertsona kuadria bat, hemen ez jaku sartzen eta ordune audizua entzungo zue. Aupa ekipo! Gure bizikleta ibilbidea badoi aurrera, da gaurre abuztuak 10, 11 iza. Leitzan batu gara, lekitxarrak eta iurretar bat. Da, bakurri duzaku, saizotxu bat eitxia, ez? Direktua. Zeuentako, zuzenian. Euskara bilduan zuzenian. Da, gaitza zein izango da. Gaitza izango da,
Leitzako pizzak ez, idatzi txartu zabiz. Ilargizen errotazioa buruz agaiz horretan, eta hemen konbertsazioa zer izotu da. Ibaitzuk azalduko zu, Ietargizak zer errotazio mota dukon. Nitzat, barru-barrutu dinotzu ez. Teorizak erakutsi dau, ilargizak 3 rotazioko zela. Lehengua da bere buruarekiko. Bigarrena da lurrarekiko. Da hirugarrena eguzkizarekiko. Da eguzkizarekiko pasaden da niretzen dau. Buelta bako txinitzen dau. On bulito esplikako zu, Eiza, egi kompletua, totala, da absolutua. Gling, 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 gling. Ingenero asko eta filosofo gitxi. A ber, azalduko orduan, Ietargizen errotazioa, baina modu zerizo baten. Zeibaitzuk filtrua gaur guztitza duko. Bueno, gaur erreka mañanaz, da pizkate guztiko. Toro! Tos! Golo! Tos! Zezenen esplikazio eta Toro eta zezenak algo bat ere itxitza. Bueno, Ietargizak bere burarekiko tarten dau, 28 egun, buelta emote. Eta da, denpora exacto bardina, bulek esan da moduan, tarraten da dena lurrari buelti emote. Eta gero, lurrak etarraten da dela, 365 egun, eguzkizari buelta emoten. Eta Ietargiza lurrari buelta emoten da holez, aldi berian, buelta barrina tarraten dauz. Eta orduan, aldugu esan, konklusio moduan, eta izten dut zuet, bakotxarek bere, bere iritzi propizua tarateko aukera moduan, horixe. Topateko interneten edo moteko bueltak, zer izan leikeen, el lado oscuro de la luna behitzen daben, hori? Ze, badauko bere zentzua, bale? Horren hau izan da lehitzatik, arrakala. Amaitzeko, Amaitzeko, lehitzatik zuzenean, José Tomás. Tolo! Tolo! Tos! Torre! Mutilonek, balizo dauz. Belarri zape, berezi dauz. Handiza da. Giztona, berena da. Jarraitzu, arrakala entzuten, eta gozatzen arrakala. Aupa arrakala! Danot daukazu ez, gure mikrofonu zabalik, olako kolaborazio edo bestelakoak etxeko, nahi zuen moduan. Da, besti hori datorren astera arte, domekara arte, eta bitxardian gaiztuak izan. Aio! Zer gertatzen da ba, erortzen bagara.
nahi duguna egiteko ta zer gertatzen da ba, erortzen bagara, berz gaude berriz egiteko.